Ena ohituta bide podcast egitea. Inor ez da ohituta. Bueno, jende espongo aiet. Oin arte audio izan da, bigarrena da bide podcast egiten deuna. Claro. Desberdina da. Claro, gertu zena. Berez, imerko nuke gaur gurekin. Ja. Jone, bengoa. Oier Arantzabal naiz, eta hau amaiketakoa da. Uluaren elkarrizketa podcasta. Niz horraztu. Ja, bidot podcasta da horraztu dako. Lagundu behar zu gidoia egiten, zu aurkezteko. Vale. Ja, porretan hau, gidoi gintza. Bueno, oendikan, ez? Ez. Ez dakit naz mezela aurkeztu. Ez que ez dakit zelan aurkeztu nire burua. Ez dakizu. Normalen zelan aurkeztu zuen. Ez dakit zein musikaria, no? Ja, imagino. Ez dakit. Jone Bengoak bengoa bezala sinatzen du. Ilustratzailea da. Zinta egilea. Humor egilea. Zertan abilen bezala... Eta funtsean artista. Beste kamiseta, ez dakit nor nahi. Ekarri handean, ez dakit nor nahi zen horrengoa da. Dakat beste bat, ez nekien zer jantzi. Sare sozialetan banatzen ditu bere marrazki eta binetak, eta oihartzun handia lortu du. Ja, aurkeztuta zaude. Aurkeztuta nago. Bai. Eskerrik asko aurkezpen horregatik. Amaiketakoa zautzen zenun? Bai, ikusi dut zerbait. Bai. Minimala bihurtu zaigu pixkat. Leheno gauza gehiago jartzen genitun. Bueno, garrantzitsuena tortilla esan, igual. Bai, bihotza. Bai. Da, mai guztien bihotza. Ados. Bai. Eta gero gaina sobratzen dana, banatu iten dugu. Jon lehoten da begira hortikan. Ematen du aidala begira, audio ondo dago, baina ez. Dago tortilla begiak fijatuta. Galetu behar nizun, nola noiz hartu zenun lehenengoz intentzioakin arkaz bat? Badanoko bezala, uste dut, txikitan. Baina hori da jendek lagatzen diola hartzeari, ez? Nik ez nire inoiz laga, orduan ez dago hasierarik. Edo baira hasiera bat, baina edo nork hartzen da den momentu berdina da hasiera hori. Baina, egia da txikitan, nik zemala bazkatuen, eta egia da txikitan beste modu bat hartzen dela arkatz bat, ez? Zurire gertatuko zaizu, nahiz eta zu marrazkilari hona izan, txikitan badago referentzia falta bat, inozentzia bat, marrazkitan gauza brillanteak ateratzen dira. Guzizadoz. Picassok behi bai hori izate zeban. Asko, kostatu ditzaiola bizitza bat, ume batek bezala marrazten ikasteko. Picasso, gauza askotarako ez da ejemplo ona, baina tarako bai. Eta, da, gauza asko dauz desikasi behar direnak, behin ikasitakoan, desikasi behar dira benetako inozentzia hori edo originaltasun hori edo berreskuratzeko. Eta zure buruari emateko baimena bai, hori iteko, ez da lerresa. Nire semeari obsesioak sartzen da xio eta duela gutxi hasi izan karakolak marrazten. Vale. Eta karakol pila bat, bialdiko izut arrazki bat. Alde berdinera? Normalean bai. Vale. Bai. Baina karakol marabilloso batzuk, zatezula hori, ostras, Picasso izan behar dezu hori iteko, edo ume txiki bat. Edo bengo. Bueno. Bengo kere doitu du bere marrazteko modua, ez? Bai. Baina ez dut dana doala doitzen, bai. Osea, justo marraztena gainera, momentuak eskatzen dizuna marrazten dozu. Ez bada teknika oso konkreto bat, teknika oso elaboratu bat ditzen dozuna, ez dozun berdi marraztuko bit gauza biegun desberdinetan. Eta hori guai dau. Ja, baina, eraberian, gauza soil eta brillante edo soil eta iradokitzaile bat, edo soil eta historia bat kontatzen duena, egitea, ostras, euki behar da lanketa badago atzetik, edo begira badago atzetik. Lanketa badago atzetik, ulertzeko marrazten duzuna dela karakol bat, ulertzeko marrazten duzuna dela pertsona bat, bai, minimo batzuk bai.
Zein dira zure referenteak? Artistak? Bai, zeinek sortze izu zirrara? Aldatzen doa, bai. Momentu bakoitzan bat izan leike. Binetismo munduan erreferentzetzateo Flavita Banana daket. Baina emakumezko komikilari asko zitzu dalako ezagutzen, eta justo binetismoan, igual presentza gutxiago giutelako oinarte, oin jasare sozialekin eta ezin beste, baina holan benetan papelera eta saltu indutenen artean Flavita Banana. Marrazkilari independentea zea? Bai. Izan ezu eskaintzarik independentez izateko? Binetismoan ez. Binetismoan ez, así que... Oraindik ez. Oraindik ez. Eta gustatuko litzai zuke? Bai. Eta, bueno, depende zindan aukera hori, eta zer eskaintzen duten, non eskaintzen duten, zeren inguruan, zintu diran, bastaki sorkuntzare jarko dizkieten limiteak edo, bueno, pues, ez dakit. Nezu tortia bexat? Bai. Noski. Eta ardoa? Apur bat. Probatuko dugu. Bai, ez da? Claro. Zindera irikia gelditu. Mi esker. Ez dugu esaten tortillan izena, oso ona da. Ez duterako babesten programa. Tortillan izena? Bai, nondik hartu dugu. Bale, zona izen bat zekala, rollo... No, badaka. Carmen, deitzen da, tortilla. Ezaguna da izena. Bitu, hor badaka. Igual, justo tortillanak izen bat. Bai, honek Mikel izena du. Bale. Agur esango jo, zeba. Hor Mikel, oenda, M.A. Eta gara zabalduko Claro. Minbiziak kolpatu du Jone Bengoaren bizitza. Behin baino gehiagotan. Eta halako esperientzia batek aldatu egiten gaitu. Eski, justu igual da gogoratzen duen lehenengo gauza. Esaten da, lehenengo oroitzapenak edo 3 urtekin hasten direla, eta 3 urtekin izan zen, así que, berez, nire bizitza hasiera edo, lehenengo oroitzapenak dira minbiziarenak. Zertan eragin zizula uste zu? Momentuan, aldatu zuztan bizitza, baina gero epe luzera, gehien bat, aldatu dezana da minbiziarekiko, berarekiko harremana. Orokorrean jendeak oso nagusitan, bastante berandu hartzen da bera harremana minbiziakin, familiako norbaitek auki da belako, edo inguruko norbaitek auki da belako, inkluso zuk, baina aurrerago. Eta, harremana izan zen bastante bizkorra. Ja. Orduan, gustot, gaixotasuna ulertzeko beste puntu batetik edo ulertu dela. Egia da gaixotasunek eta jartzen gaituztela momentu baten lurretik gertu, ez? Bai. Nire amare minbiziarekin hiltzan, 53 urtekin, ez? Eta nahiko azkar gaina. Eta beti komentatu izan dut, nik bintzat sentitu nula gorputzak kalibratuko balitzea duzela, derrepente, ez? Derrepente... Hemen zauz. Bai, hemen zauz, eta konturatzea atzo zen un problema horrek exactamente ze tamaina dakan. Bai. Exactamente. Osa, dimensio danak bere lekura kalibratzen dira, derrepente. Eta konturatzea, ostra, hau importante dago ez, hori pixka gehiago. Eta kuriosoa nola denbora pasatzen da nenean, eta nola bai dolua egiten dugu nenean, ez gara berdinak, baina egia da berriz azten dela, ez? Berriro azten dira gauzak, tamainak berriro mutatzen, handitzen, txikitzen, eta batzutan gelditzen zehala eta esatezula, ostras, ez? Kapazidade hori mantentzen dezula batzutan gelditzeko eta esateko gogoratzeko hortaz, eta esateko, ufa, nun gaude, ez? Ez dakit zure kasuan, suposatzen dut, txikitakoa beste modu bateko esperientzia izan zala, baina bigarren esperientzia, ez? Bai, berez bigarrena nire izeba batekin izan zen, eta arreba, gainera izan zen nire minbizia detektatu zeban medikua. Ja. Osea, konturatu zan edo nire txikitako gaixotasuna minbizia altzala izan zen nire izeba, Bergarako pediatra zana,
Eta gero, bigarren kolpe handia minbiziakin izan zen berea, hortikan urte askotara, baina pankreaseko minbiziakin, oso bizkorra izan zela. Izan zen kolpe neko potente bat, hortik urte batzutara, nire aita. Gaina izan zela bastante luzia, nire aitan gaixotasunaz, izan zen birikiko gaixotasun bat, oza, minbizi bat, COVID garaian gainera. Pandemia garaian. Bai. Pandemia garaian gogorra izan zen. Bai, pandemia garaian eta biriketakitik eta ebakuntza pandemia garaian, baina komplikatua izan zen, eta horri buelta ematen eta pandemia garaian prozesu guztia, buelta eman zion, eta dana oso ondo, eta horti denbora batera buruan tumore bat. Eta horri bai buelta eman nahian eta prozesu luzia, baina gero metastazia eta ezer. Baina luzia izan zen. Orduan, bai uste dut ezberdina dela gaixotasunak bizkorra baldin badoa, edo luzea baldin badira. Ni gertzen zait, naizela akordatzen zenbat denbora izan zen. Ja, da izan zen bat, ez? Bai. Sentsazio ematen dit luze izan zala, baina gero errepasoatzen dut edo norbaitekin aitarekin komentatzen, gutxitan komentatzen dut, baina komentatu izan dutenean, zakin horrekin, ostras, etzan nahi luze izan, 3 hilabete, nahi oso luze izan, ez? Nire kasuan sententziatuta zeon hasieratik, eta ama gaina oso zientifika zan. Zan zientifika totala. Nire tiari gorkatatu zitzaion hori, bera zan medikua, orduan basekien hori zertzan. Goratzen naiz, gelitu ginela kanpineko kafetegian, nik uste nun bronka botatzeko zala ikasketen zerbaitegatik, ze orduan burrukak eukin ditun, ez? Eta esantzian, bukatu zala. Da, listo. Hola, esantzian. Bai. Metastazia zeukala, eta horreketzekala soluzioik. Eta, klaro, ostras. Bai, eta... Bai, hortik aurrea egunak luzeak egiten dira. Bai. Baina bizitzak aurra ditu. Bai, beste hontzat bai. Bai. Así que, bai, gero horreri buelta eman bartzaio, bakoitzak aldaren bezala, edo ez. Eta, bueno. Bai, bueltak emateko moduak daude. Hori da. Eragina eukizun horrek gero lana ustearekin adibidez. Bai, gaina... Zu ingenieria zea. Bai, diseinu industrial ikasi neban, Mondragon Unibertsitate. Eta, bueno, gero enpresa bat sortu genuen horren inguruko zerbitzuak emateko. Eta, urtetxo batzuk egon ginean enpresa horrekin, baina estresa medio ere bai, oza, izan zen bai, esaten dozuna, momentu baten sustoakin planteatzen dozu, bale, zer da garrantzitsua, zer nahi dut bizitakin, zertan nabil energia sartzen, eta zertan nahi dut. Eta, bueno... Eta esan zen pintatzea. Esan eban, utzuko dana, eta ikusiko dugu. Bai. Bueno, momentu nada ardo trabatartzen. Bai. Bizitzak ezusteko lekuetatik eramaten gaitu. Eta Jone Bengoaren kasuan, lana utzi eta artista bizitzari ekin zion. Esan izan, erabake bai izan zen momentuan, baina gauzak ez dira momentuan gertatzen. Horren bai izan zen prozesu bat, lagatzena enpresa, lagatzena... Hori bai izan zen prozesua, baina ja erabake hartuta. Eta orduan, bueno, gero juntzian juntatzen gauza batzuk eta besteak, eta bai hartu nitxun 6 hilabete sabatiko komida tartean, ez ditiko ezer. Eta aldi berean gauza asko iteko, baina... Bai, erabaki hartzeko... Bai, puntu hori bai izan zen. Eta hain, bola asko onditu zaizu. Orain, egia da, lehen aipatu dizut, ez? Ona gonbidatzea okurritu aurretik ere, hemen komentatzen hon ginen, ez? Ikusi zuzea, ez? Eta nik impulso eukin nuen, ez? Hartuta, ikusi nituen gozain politzen, etosi behar da zerbait. Ez? Babestu bertako sortzari. Hori da. Baina zan nahet, bola onditzen joan da, ez? Zan nahet, guain, bueno, Bai. A ber, ez da lehenengo aldia, bolo alditzen dana. Osea, berez pintatzen abalen atzuk bai. Bez gauza oso ezberdinak, eta boloa bai horran ditu zan, eta puntu batera arte, ja, zen nebala, pues, gertatzen zata. Azten nahi zerbait zitzen, gogoak adelako, pasioa gaitxik, kako txartean. Eta boloa idea gaitzen hain handia, ja momentu baten dala lana.
Eta momentu hortan kontuatzen naiz. Ina hotin lana, nik ez da lana. Orduan, gero igual momenture ematen agakot marrasteari. Igual ez, de igual bai, ez dakigu. Agian bai. Ikusiko dugu. Ez, oin super gustora nago. Sartu dendan. Bolo hori da. Sartu dendan da, oain, posible dala, erosi. Hori da. Igual mendikan urtatu. Ez dakigu. Zer gertatuko da. Claro. Baina, bueno, sortea dakadala posibilitatea aldatzeko gauzak pixkat gogoa dakadanean. Osea, da bastante egoera privilegiatu baten, ekonomikoki gehien bat, alo dala erabaki horiek hartu, orduan, bueno. Horgatzi nago hain ondontxe bertan bebai, baki dalako erabaki hartzea posible dala, orduan, aukerak egiteako momentuan bebai, dut pentsatu edo aldot esan esetz gauza askori, eta hori esan dugu. Bola honditzen ari den honetan, etapa honetan, ze gauza polit gertatu zaizkizu? Gauza polita gertatu zaidana da, oin komedia mundua sartu naizela. Bai, komedia munduan sartu naizela, eta beste komiko batzuk eta esagutuz, eta inkluso lan aldaketan eta, orain gidoilari bezala iten dut lan, txistak idazten. Hori da gertatu zaidan gauza polita. Eta jende oso interesgarri ezagutzea, eta... Laiamaren poltzak argezu? Laiamaren poltzak argeot, bai. Ibilizinean? Kasi neban bertan, duela 2 urte bakarrizketak idazten. Bai. Neban kurtxo bat. Bai. Nire, 6 hilabeteko bola da horretan. Bai. Junintzan Bartzelonara, hilabete terdi, kurtxo bat itera. Eta, bertan ikasi neban bakarrizketak idazten. Eta bueltan, bakarrizketaren bat itera ausartu nintzen, eta hortik gero ikusi neban zelan Iruda Matxon zeuden jende bila komediazko... Jende oso jatorra. Jende oso jatorra, eski hori da. Komediazko tarte bat behar zutela, eta botan eban kurrikuluma, eta de repente gidoilaria. Así que super posit. A tope. Eta beraiekin super rondo, así que... Bai. Eta Laiama diesker. Izan zen urte hortan noan kurtsoa, eta urrengo urtean jurintzen Iruda Matxoko jendearekin, eta inguruko jendearekin Laiamara berriro, baina ja ikustera eta festivalera. Nola biziezu artista izatea Instagrameko laikak gobernatzen gaituzten honetan? Ondo. A ber. Ondo ze... Piskat berdin jat. Osea, ez da jaten inbeste importa kantitatea, importa jata gehiago pertsona konkreto batzu gustatzea, doiz. Ja. Osea, berez nik uste danak, osea, ilusio ditzen dezana beraiei gustatzea. Eta gehien bat ilusio ditzen dezana ere gustatzea. Orduan, eta noan komedia eta bai, humorea da oso subjetiba, igual like gehien dakan bineta edo ez da niri gehien gustatzen zidan. Eta orduan, horrekin ondo noia. Osea, ondo. Posik. Ez ez zuera egiten? Ez, zakat problemarik horrekin. Nau bizkaten gantxauta, rilak ikustera, mundu guztia bezala. Baina... Drogada hori. Baina, totalmente drogada hori. Baina, sortzeko garaian, ez. Eta planteatu ezu rileetatik desengantzatzea? Planteatu bai, lortu. Bai, planteatu bai, baina... Igual... Sin más, ez da asko eragiten. Gai bat asko datatzen duen hemen, ez dakit nahi interesatzea alako mundua horrela dijo alako, ez? Baina, Joseba Sakrestanek irion ginean, ere, hemen zean ameketakoan, gure kolaboratzailea da. Eta berak intzun zaiakera hori mugiko zapata bat hartu, eta iPhonea etxean utzi, eta ez dakit, holako ariketat intzun. Eta hoin, gerozta gehiago ikusten da, desengantzatzeko saiakera hori. Zoi da, txarra. Baina aldi berean, niri, sortzaile bezala edo askotan itxen ditut binetak gertatzen adiren gauzen inguruan. Inkluso sareetan gertatzen ari den gauzen inguruan. Ez pasauz bertan ezaren enteratzen. Orduan, informazio iturria beba da. Eta... ez dakit. Desinformazio iturria ere bai. Baina beste dozein iturri ere bai. Baitan, zer motibatzen zaitu hain, momentu honetan? Wow, zerekiko. Beti daukagu, ez? Momentu baten, zerbaitekin gaudela, ez? Oso enfraskatuta, zenbait. Ontxe bertan, oporrak hartzen, baina... Basoaz unbaitera?
Banan baitera. Bueno, ez dakit nora, baina bai, bagoazen Bai. baitera. Bai, eguzki bila edo. Bai. Eta portati bueltan? Portati bueltan, pues lanera. Txisteak idaztea. Txistak idaztera, bai. Ontxe bertan hori, limbo saioa gabi zidazten eta grabatzen. Azkenengo grabaketak falta dira, orduan azkenengo gidoiak idatzi. Noiz argitaratuko da? Bakizu? Azkenengoak. Bai. Azkenengoak, ez dakit. Azkenengo grabaketa pirila bukaeran dira. Ja. Así que argitaratzen hasi dira lehenengoak eta bigarrena. Datorren astean dakago beste grabaketa bat. Grabatuko dugu 7. eta 8. Orduan oie biak eta gero azkenengo biak. Eta nire lana bertan bukatu. Ondo. Osea, gustatzen jata aukitzea proiektuek hasiera eta bukaera. Ja. Eta gero ikusiko, zer. Nola, zer egiten duzu? Karo, txisteak idatzi behar dira, ez? Eta humorea ez da genero erreixa. Zanet... A ver, zergatik. Bueno, ostras, humorea oso subjetiboa dalako. Bai, ados. Eta niretzat fikzioan adidez, da generik zailena, idazteko. Ados. Gaizku lertuak hau legizkelako. Bai, eta grazia auki dezake zuretzako, eta derpente ez daka graziarik. Ez, hori hau monologista guztien panikoa da hori, ez? Monologistok ea grazia dakan edo ez konprobatzen dugu zuzenean. Bertzotan bezala da. Bai, hor jan behar duzu gero. Funtzionatzen bada ondo, eta ez bada funtzionatzen, pues, sorte txarra. Sorte txarra, hobeto garatu. Komedia baita genero bat, probatu arte ez dakizuna. Igual zure puran oso barregarria da, baina gero ez. Hori da igual zaiena. Baina bai, ez diogu, oza, ez dut komedian kritikoa garela. Ez bai ez da grazia egiten ez da oso ona. Da igual da, zuk ez da zelo ulertu, zer gaitik. Baina adibez, draman eta lagatzen dugu, oza, drama ere ez den dugu danok. Baina igual, zuk adirazen zauzen egoera dramatiko hori be, ez da gazertan izan dramatikoan eretzat. Baina hor behin empatizatzen dugu. Ja. Galdera bat iten dugu arpidun entza bakarrik. Arpidun batzuk dauzkagu, eta zehatzen gara arpidunak zaintzen, eta arpidunak eskatzen. Kuina bat jungo da. Galdera indagero, ze galdera hori ez du entzungo inor. Bakarrik arpidunak. Galdera hau, arpidunentzako da soilik. Erantzun hau, arpidunentzako da soilik. Ulua, arpidunei esker egiten dugulako. Ulua babestu nahi balin baduzu, sartu patreon.com/ulua helbidean eta lagundu. Benetan esatezu? Buah. Bai, Barekin zer esan emango zuela, baina... Bueno. Bai. Mundua oker dabil azkenet boladan, edo beti ondok. Hori. Beti joera dokago esateko, ez? Baina esatea orain oker dabilera eta pentsatzea lehen etxegoela oker ez da igual oso zuzena. Baina egia da, historia errepikatzea kondenatuta dagoela edo itxura hori ematen duela. Ez dakitzuk jarraitzezun pixka eta asuntoa. Historia errepikatzera kondenatuta, eta ez gata gustatzen ezer, esaldi batzatun da bena, bere historia esagutzen ez da ben herria errepikatzera kondenatuta dagoela. Eta da kontrakoa, ze jendeak hartzen dau historian inspirazioa. Osea, berez errepikatzen da, aurrekoa errepikatu nahi duzulako, tal cual. Así que berez, historia esagutzea, ez dakitan hona. Netan ja jokiten du Hitlerrek eintzuna eta mejoratu, ez? 2.0. Ez dakitan hona. Ba, nik uste bai, ez. Bai, ezagutza bai, gero, pertsona txarra izatea ez. Baina, errepikatzea kondenatu da, bai, ez kedana gauz ziklotan errepikatzen, denbora guztian. Ez gara oso originalak. Bueltatu da tiro bajua, bueltatu da fasismoa, bueltatu da... Ez dakit. Bai. Dena bueltatzen da. Bai, egia gauzatutan hobetzen goazela, nire ustez. Bai. Bizarte bezala. Espazio konkretu eta txikietan eta beti dago borrokatzeko beti dago zer borrokatu, baina
babestu beharko dugu. Hobetu dan hori babestu beharko dugu. Nire beldurra da, eta igual nire gurasoa da itziten, sartuta nagoia, baina gerrarik ez da egon, ez? Hori da nire beldurra. Politikatik ezin denean azkenean gerra iristen da, ez? Eta gerrak ikusten egin zer dian gerrak. Bai, baina ez beti gondira gerrak ere bai. Osea, beti leku urrun izan ditugu, bai. Guk urrun izan ditugu. Gure aitonamonek ez, Hori ere aztu itezeko, baina gure aitonamonek gerra bizi izan zuten, da guk goen esaten dugu, ze oker dagoen mundua, ez? Bueno. Baina, bueno. Tokatzen zaizu edo ez, edo tokatzen zaizu hurbil edo ez, edo... Ja. Baina berez, egon. Badaude, bai. Eta oso ankerrak. Eta oso ondo bizitzeko, bestatuko oso gaizki bizi dira, orduan, bueno. Komedia. Bez, horta gero, testu hortan, enbar da, komedia. Ez da lerrexa, Bueno, komedia, Antxone Tellereak intziten bai, pasazan hendik ere bai, eta da pixka bat, komedia dare bai, muga horiek topatzea, ez? Jendea esatera usartzen ez den gauza, baina era berean, pentsatu arazten dutenak, baina, ez da, niretzako da genero oso zaila eta admiratzen zaituztet, eta oso ondo pasatzen dut komedia ikusten da entzuten, baina bai dela, bada politika iteko beste modu bat, ez? Gauza planteatzeko bai. Jode, Mikel. Gauza planteatzeko bai, ez da izan nahi. Gauza planteatzeko bai, edo ez. Osa, komedia izan leke erortzea, hemen. Banala, bai. Eta hori bando da. Hori bando da. Osa, batzutan gora ipatzen dira bai, pentsarazten zaituzten komikoak. Edo ez. Osa, igual grazia gehien dintzuna eta benetan ondo pasarazten zaitun komiko batek itxen dago. Bai. Zaratak. Osea, ez dakit. Bai. Egiten ditu... Zein dira humorearen mugak? Zubadak jartizko zure gure mugak? Galdera bai trampos. Badakit. Zeintzu da mugak, depende nun zauden. Osea, bizitzan bezala mugak dituzu, depende nun zauden, eta nor zaren. Ja. Eta nola espresatzen duzun zure komedia hori. Hauki behar dana da, kontestuarekiko... presentzia edo, osea, izan konsiente zein da zure kontestua, izan konsiente nola eta nori botako diosuna, eta zerretzen bada, zure kulpa da, izan izan konsiente zein dan kontestu hori. Jendea zerretzen bada, osea, edo jendea zerretuko dela baldin badakizu. Beti zerretuko da jendea, bestalde ez? Edo ez, zure laguna egiten badiozu txiste bat, arrazista, machista, berdin zait. Zure lagunari kontestu inguru konkretu baten, badakizuela, ez da zuela horrela pentsatzen, edo renkontra zaudetela, edo pertsone batetik datorrela txiste hori, nola zarrituko da, inor, kriston barria gotako dituzue. Eta jazta. Eta hori ondo dago. Danokin dugu txiste oso bortitzeri barre, eta danokin ditugu txiste oso bortitzak. Nori eta non, hori da kontua. Edo nork, ere bai. Eta iruda matxokin limbo egin da gero, zer? Pixkatu porrak. Ez dakitaka denbora gogoa dakat marrazteko. Ontsi bertan ez dakat marrazteko denbora askorik. Ez dakat piñetak iteko denbora askorik. Así que denbora ondo torko da. Betxatila betetxo bat, lasai, ondo. Rilak ikusten? Rilak ikusten, segurazki. Igual ez, itxen badu eguraldi hona ez. Seguzkiak inezin dira ikusi. Ondartza salbatzen gaitu, Eguzkia salbatzen gaitu. Ze pantaiak ez dira onde ikusten, orduan. Fuera. Edo irakurri, edo paseo bat eman. Bai. Bengo, hau da amaiketakoa. Zairutzen zaizu. Ez dugu ez da, demoraman tortilla bukatzeko. Ez que ez da, Mikel oso lodi dago hendik. Bueno, lankideak posiko ongo dira. Bai, gaur bai. Jonek zategu ez. Asko dago. Eskerrik asko. Zuei. Bai. Amaiketakoa Uluako lantaldearekin egiten dugu.
Zuzendari eta aurkezle, ni neu, Oier Arantzabal. Soinu teknikan eta grabazioetan, Jon Gartzia. Bideo realizazio eta muntaiaz, Unax Larrañaga arduratzen da. Eta ekoizpena, Maider Uriartek egiten du. Amaiketakoa, Uluako entzulei esker egiten dugu. Zuri esker, arpidedun. Gogoratu, arpidetzeko, Uluaren Patreonen sartu, patreon.com/ulua, eta bertan izena eman dezakezula. Besterik ez. Aio. Bai, ongin. Bai. Ze galdera sakonak. Bai, Joen. bai, gala. Bai, hombre. Gerra munduan. Bueno, es que, haizu. Bai, hori da dagona. Dagona dago. Hori da dagona.